Ia, guazen ariketa honekin, haren probabilitatea 0,7 bada eta beren probabilitatea 0,4 izan aldaitezke A eta B gertaera batera ezinak? Bueno, begira, egingo duguna izango da, bilduraren probabilitatearen formula jarriko dugu, bale? Izango litzatekela A bilberen probabilitatea, Aren probabilitatea gehi beren probabilitatea ken A ebaki beren probabilitatea. Bueno, orduan, batera ezinak baldin badira, bai? A eta B batera ezinak, horrek esan nahi du A ebaki beren probabilitatea dela 0. Batera ezinak izatea esan nahi du A hemen dagoela eta B hemen dagoela. Bateragarriak direnean gertatzen dena da, bateratu egiten direla, badaudela elementu batzuk komunak direnak harentzat eta berentzat, bai? Orduan, hau izango litzateke bateragarriak. Hemen ikusten duzuen bezala, ebaketa existitzen da. Baina batera ezinak direnean ez dago ebaketarik. Orduan, ebaketaren probabilitatea da 0. Beraz, A bilberen probabilitatearen formula batera ezinak direnean geratzen zaigu horrela. A gehi B. Eta listo. Vale? Orduan, imaginatu haren probabilitatea dela 0,7. Eta beren probabilitatea 0,4. Bueno, orduan, horrek esan nahi du, A bilberen probabilitatea izango litzatekela 1,1. Bai? Eta hori posible da? Hau ez da posible. Probabilitatea beti ibiliko da 0 eta 1 balioen artean. Eta 1,1 orduan ez da balio posible bat. Orduan, haren probabilitatea 0,7 baldin bada eta beren probabilitatea 0,4 baldin bada, ezinezkoa da, jarriko dugu hemetik, ezinezkoa da A eta B batera ezinak izatea. Batera ezinak izatea. Zelako letra? Venga.